Kaixo ikusentzule estimatuok eta ongi etorri Xistera Ugaren txapelketako bigarren jardunaldira. Elizondon gaude gaurkoan, bastan pilotalekoan, herriko jaien baitan, Santilloak ospatzen badituzte hemen, edo Doneiakue jaiak hobeto esan da, eta bueno, gu ere beste jai bat bizitzeko gogoarekin, gaurkoan, sexta puntaren jaia hain zuzen ere. Aipatu behar da, torneo edo bigarren jardunaldi honetako finalerako txartela eskuratzeko kanporaketak gaur goizean bertan jokatu direla eta kiniela formatuan egin dituzela gainera. Eta bertan irabazle eta bigarren sailkatu izan direnek, bai gazte zein nagusien mailan, izan direla orain lehiatzeko txartela lortu dutenak. Gazte mailan, hortxe dituzue laukoteak, Iker Ibarluzea eta Gorka Sorozabal Gorriz, eta Kepa Gandiaga eta Patriz Etxeberri Urdinez arituko direnak. Nagusietan berriz, Gaizka Barinaga Renteria eta Gotzon Mandiola Gorriz, eta Iban Etxeberri eta Zugaitz Salaberri. Bai, Gotzon Mandiola esan dut, baina ez Daniel Mandiola da, barkatuko diazue. Oraintxe gure ondoan, beti bezala, fin daukagun Felix Espia handiak zuzendu nau eta alaxe da bai, Daniel Mandiola, gainera markinan ere ikusi genduen jokatzen, orduan gazte mailan ikusi genduen jokatzen, gaurkoan nagusi mailan arituko da, Gaizka Barinaga Renteriakin bikote eginez, eta Urdinez Iban Etxeberri eta Zugaitz Salaberri ibiliko dira. Esaten ari nintzen, beti bezala, gure aloan Felix Espia handia daukagula, gaurkoan erdiko jo daukagu. Belaunean, aberia txiki bat egin duelako, baina fin Elizondoraino etorrita. Arratsaldeon, Feliz. Arratsaldeon. Eta, lehenengo eta behin, uste dute gustora edo gustora gelditzeko asmoarekin gatozela gaur arratsaldean bastan pilotaleko honetara, baina goizean hemen egon diren pelotasaleak ere, nahiko gustora egon direla Kinielarekin, Kiniela oso parekatua izan dalako, ezta? Bai, hori da, ezta. Azkenien, sorteo izeten da, baina sorteo barruan parejatuta urtetzen badau, asko beto, ezta. Hori itxura bat emotutza, txapelketiei. Hortxe dituzue Gorriz Jagoneko prest, Iker Ibarluzea aurrelaria, eta bere atzelari lanetan, Iker Ibarluzea ere, markinan ikusi genuen finalean. Bai, orduan bueno. Eta, dagoeneko bigarren finala, orduan ez zuen irabazteri lortu, atzean aurkari Daniel Mandiola handia zeukalako, agian, eta baina behintzat, bigarren finalera iristea ere lortu du, eta ez da gutxi. Bai, hori da, azkenian tantuak kontatzen di, eta gaur tanto pilo bat indau, eta markinan bebai, nahitxe finala galdu, finalian da. Han markinan galdu iba, baina gaur finalian da, eta aukeri deuke gaur iruazteko. Han ezabana egin, gaur eitzen badau. Eta gogoratu behar dizuegu, beti ere finaletara heltzen diren pelotariek, danek puntu piloa lortzen dute dela, eta gero horriek izaten direla, gero hori da, temporaldi bukaeran egongo den segin final eta finaletarako ere, beti saikapenerako beti baliagarria direla. Hori da, eta gero finalea iruazte gaitxi beste post puntu ematen da, eta galtzaile iru. Eta orduan hori suma eta suma, azkenian aukera handi zeuko dau, final handi horreta, hiegetako, eta puntot o tanto gisa inezkero, hobeto. Oraingoz, ez dakit, ona den gaur goizean jokatu izana Kiniela, batez ere gazte maila honetan, bi partidak gogor jokatu behar izateak egun berdinean, agian zaildu egiten duelako, bigarren partida horretara, behintzat, berotu artean, kirolaria berotu artean zaildu egiten duelako, baina hala ere, bigarren tantoa ikaragarri esaten ari da. Bai, ondo. Bueno, ez da partidu bestela, ez da, Kiniela ez duzu igual partidu baten asko desgaste asko gutxen duzu, igual otamarra otamauzta, tanto asko, korrik asko, mia Kiniela bagizu galtzen baduzu tantoa, osta batzeko aldea zoiz, da deskantzo pilo bat ikutzen duzu, eta ez da igual olako desgaste handirik ikutzen, jak honez zetak eta ki partidu, bai, hori ja diferente da, ez da, da ni usten du, ondo torreako, bai, igual, entrenamiento bezala finala jokatzeko, ez da, azkenian. Aurretik dira bikote urdinak, Kepa Gandiaga eta Jakez Etxeberri.
Patriz Etxeberri, jakez esan dut, barkatuko dit, Patriz Etxeberrik, bere izena aldatu diodalako. Baina tantua, sake segindako pasa bateatik izan da, eta horiek ere geroz eta gehiago zaindu beharri direla, ez da? Sakea egiterako orduan. Hori da. Askotan juten dira aurrelaria kentzera, baina ara, ze ondo moztu duen pilota oraingoan Iker Ibarluzeak. Bai, ja pasan urtien, ja iruaren urti dau, eta orduan nik uste dut geldiro, badakizia sake batera dela, eta mejoretan jongo dira, ez da? Zer, claro, igual beste txapelketa batzu, partidu izaten dira, eta bi sakera izaten da, eta pizkat desberdin izaten da, baina, ja ez da lehenengo urtia, eta horre kontuz ukibidea sakiaz, pasa ez dizenei. Arabak badakizkitela bintzat, eh? Bai, badakizkite, eta, da hoitxu, mira, eta gero, ikusten dena da, hone, azkenengo, iruaren urti izenera, kinela jokatzen sistema hori be, oitzen doizela, Zer lehenengo urtien, bizkat desberdintasun eta hauzan bizkat galdutela entxe, baina ikusteako, hauzta bardine partidun, ze partidun ekibukau izkeo, ondo jarraitze zuan, ze bagizu eta bostea, eta mara, hemen utzitxe madezu, atzeko aldea, beste zazpitanto paseuko dira, zuzartu orduko, eta orduan kontu zukibida. Bikain harrapatu du oraingoan sake aidean, aurrenekoan ezin Gorka Sorozabalek, baina bigarrengoan saiakera egin, nik ez dakit, berak ere badakien nola hartu duen, gero hori buena egitea oso zaila. Bai, zaila da, honek kepak ez da rematatzaia handi kualidade horta rematatza, baina peloti sartzen dagoena abiadura handi zemotza, indarra duke mutiek, eta kontu zukibida, berak hartzen dagoenin, ikusi duzun bezala, hori esker horma ziren, da kutu biztutza, gure gueltan eze erun dago rebotien, baina... Gaurrekoan aurrelariak, bai bata, bai Kepa eta bai Iker, biek ederki esautzen dutela elkarrek egin, ez da? Bai, honek alkaraz askoetan jugatu da markinen, da esautzen dit, karo. Herri bateko dit, gero fronto bat, ez da fronto bat bineo gizia, fronto baten alkartzen dit, zarri jokatzen dago alkarren kontra, eta esautzen da bat abesti. Hori ez dakit, askotan, hobe izaten den, jokatzerak orduan, edo okerroz, azkenean bakoitzak badaki ze defektu dauzkan besteak, eta hori egiten saiatzen da, baina besteak ere badaki zure defektua zeintzu diren, ez da? Eta orduan, ze ondo hartu duen orain Kepak, eta bikain moztu. Ondo gaina txapan gainean mostu bidan munduan, Justu, ez da? Justu, hantxe. Ostotzien gori jote modezu, peloti atzera arte jutena eta atzera daizek hartzen dago. Baina ondo. Justuan, esker horma, ondo, perfecto. Hor Ikerrek nahi izan du pixkat zabalerago jokatu, ez zaio nahi bezala irten, eta Iker bikain. Iker Kepa, bai. Pasatzen utzi, Kepa eskatu diolako Patriz Etxeberriri, Ikerrek berriz ere atzera, oraingoan ere, pasatzen, saiatu eginda, eta nik uste ukitu egin duela, ez? Ukitu egin duela, beraz, tantua gorri, eta, partida oso parekatuta dijoala, eta post eta lau, Bai, esan duten bezala ez da, goizeko izetan entrenamentua, hone gauza zerizu, hone da danak eduzten dute, laurek oso ondo joatzen dauzela, momentoz betzet. Da horta jarraitzen badau, ikusteko betzet partidon bat. Ez dira mutil oso garaiak, oso, ez dakite, nola esan, ez dira sekulako mutil, baina gogortasuna badaukate behaiek eta gogor jotzen diete pelotari, Bai, mutil zendu bada, bataz Kepa eta honek ez dakiz mutila hundize, baina berez zendu da. Da, orduan, askotan ikusitxuan ike pelotan mutil zendu da hundize, baina peloti jo ez. Hori, askotan esaten da, nervio puntxu hori bida. Eta hori berezkoa. Hori berezkoa bida, bai. Hori Ondo Patriz, atzeraino botata berriz ere, bikain Gorka Sorozabalek hartu, errebotera, eta Kepak, nik uste berak eskatu diola, Bai,
Baina, bueno, kepak bizkate horre rebotien da, arazu, ez da beran fuerti, ez da rebotien bizka faia utzen dago. Eta nik uste dute honek bai Ikerrek eta bai Solozabalek bizkate hortxe, rebotera botabotze pelotazko, ja hor faiatzen badauz, bere gartzen bada aurrian mototzan abiaduriaz tantulik. Bai, berak gainetik pasa behar da orduan. Bai. Hortxe, bikaina hartu du orain. Kepak atzeraino eta rebote bikaina. Lau kuadroa arte bialdu du eta tantoa eman dio egundokoa, Bai, da Ikerre bizkat horre onda lento. Ikusten izan da pelota hori askurten bidea bala eta horre hainka bizkorri bilibida. Atzaka, ze onda zain laintxe, amendator, baina ikusten zu horre bizkate bizitzasune bida, horre mobido bida hainkak. Bueno, bizitasun falta horrek, Urdine 6. tantoa ekarri du eta 6 markagailuan gogoratu setetako finala dugula hau, beraz 15 jokatuko dute lehenengo partidaren lehenengo satia eta lehen sati hori irabazten duenak, lehenengo tantoa edukiko du poltsikoan, gero berdinketa, bai, eraman eta ondo eraman gainera Patrizek, baina Ikerrek bika imoztu. Bai. Bika imoztu du oraingoan. Ondo. Txaloak. Hori bida, dominau, aurrera jun, joku hoxe da. Honek gauza ondo txartu urte, baina hoxe da atzera bota, atzeko horma, da dominau eta gero aurrean arrebeten zunein, errematau. Bueno, 7. dagoeneko eta badijoa, Iker Ibarluzea, sakea egitera, 11. kuadrotik. Bai, esateko nonaz aurreko sakik, ez da Kepak sartu itxuleko, baina sartu espalau igule luze atako ban, Luze, ez da, bai. Bai, ze, hemen, karo, marra asko daz, da boten da, sortziko marrak ematen du luze izango dela, eta bere zazpikoa da, eta? Zazpikoa da. Eta Kepak panteten da, beraz, ize panteten izan da, ize zazpixen, da horre peloto sartzen onda, baina beran burun pentsetan ongo da, sortzixe dala. Sortzixe dala, eta bai, eta sortzia pasa da, ja luze da, eta lehen aipatu dugun bezala, hori tantoa da kontrarioaren zat. Hori etxik. Beno, zazpinako berdinketa, eta bai tanto politetan, txapagaina Monsterako orduan, eta abar, tanto politak ikusten ari gara, baina akatxetan ere parekatu xamarrari direla, orain ere pasa. Bai. Hoxe kontrola bida, sake batera da, eta kontuzuk bida, eta gaina pelota hori bizi zamarra da, eta bizkata altura larra imon bari, bizka beratxua jo bida, ostontzien altura asko moten bat zut, dauen bono pelotia, atakozu, kontuzuk bida hor. Beno, sortzi eta zazpi, Iker sakera, Kepak bikain hartu dio, baina oraingoan ere, lehen aipatu duzuna, ez? Pasatzen utzi ezkero, tantoa. Bai. Nik uste dut beraz dala konturetzen. Sartzeko momentuan, lahako balo pelota hori, seguramente luze. Bera ikusten da, zeit erdixen ezazpizen ikusten da. Bai, hor ikusten da, Iker pixkat aurreratxoa jartzen dela. Gauza bat, ontxena konturetzen, konturetu arte, haren marrak dire eskuzkuan. Claro. Ontxe konturetu nahi epai... Eta sortzia, bai, orain ere, zazpiterdian eman du potea eta epaiek kontzat eman dute. Ez que epaia da sortzizen jarrita dago. Bai. Ez que konturetu ontxe artezaten zegaitxita zartzen, baina, karo. Bai, hainbeste raia egoteak guri ere okertu egin digula, Feliz? Bai. Bueno. Sortzi eta bederatzi, barkatu Urdinak aurretik, badijoa, Kepa sakera, eta motz oraingoan. Bai. Orain arte luze hitz egiten ari ginen, eta orain motz. Eta, bueno, partida hasieran nahiko tanto luzeak ikusi ditugu, baina orain, erdialde honetan, akatsak dira gehiago, tantoak baino, eta... Izaten da, ez, gora berakoak izaten da, orain ere. Hore beste, ja irugarrena o laugarrena eta dauna, hori berak kontrola bida,
beratxua jo, eta igual horre beste... Bere buruarekin aserre, Iker Ibarluzea horrengoan, berak ere esango zuen, zertan ari naiz ez? Hori da. Dijo, kepa ahora itxakera. Sakea ona. Gorosabal, ondo, Patriz Etxeberri. Gorosabalek azpialdean eman dio, indar gehiegirik gabe, errebotera, eta pilota saia zen hori. Bai, gehiago irtengo zela pentsatzen zuen agian Ikerrek, ez? Bai, nik usten dut pentsetan ondala, igual, hemen atzeko horma zabala joko, behi joko bala, eta urte ningo bala, nik usten dut hori pentsetan ondala, zera niko urruti onda atzeko hormatik eta. Bastan pilotaleko hau, pilotaleku ederra, Amalau kuadrokoa. Bai, honek gaztetan da, ni uste dut danen mandiola be, hemen gaztetan, gaztida ez da, baina leheno, umi zinenien, ona tortezien jokatza urtero tortezien, batzuk markinetik bakit tortezien, honek Goitia, Alex Goitiak eta Iñaki beste egit, baina horrek bakit hemen tortezien txapelketa mate antolatzen bai, eta tortezien, hemen udan tortezien txapelketa jokatza. Eta itxemen larun bat eta igande bakit egun bi itxebel hemen. Zein joiz nire pasun etornitzen da ondo organizauta, baina, nire uste notaia hori pasau zela, hori igual beste kirol bat itxen daue, igual ez da itxez ez da puta, ez da it. Bai, zezapuntak berak ere gora berak ere izan ditula, eta bere momentu garaienetan, ia herri guztietan ez, frontoia horretarako prestatutako frontoiak ez daudelako herri guztietan, baina ia danetan jokatzen zen txapelketa politen bat, ezta? Gaur egun, pixkat gutxixiago. Bai, badoia, ezta? Baina xistera honekin, pixka gorutza badatorrela berriz, ez? Hori da, ezta? Eta fronto desberdinek, eta, Elizondo azkenen gurtietan jokatu espada txapelketa, hori da, eta ona ekartzea, behaintzat ere pizgarri izan daiteke, ez? Horrelako txapelketetan berriz ere... Bai, eta udaletxientzako, ero klubantzako, ero ikusten badu, txapelketa ondo urten dagoela eta hori, igual, beste urtietan... Bai, eta gainera jaietarako ere, bada pizgarritxo bat, ez? Eta, gero tamainoz be... Nik uste dut, gaina honen gaztientzako, zan honen sasoira igual profesionala nabile eta pik urteko, eta, igual txikitzu bizka, baina, moldatu eskero pelota bardi joatzen da, berretxuku berrota 6 metro usten dudala, eta jokatzen duen, makina bire jokatu dugu profesionalmente hane hori, moldatu mier pelotakin. Eta partido pixka motelagoa jarri eta listo, ez? Eta partido guna gaina be, ez da hori. Desberdin jokatu bizu, han ez da frontoa ondu izen atzeko ormaiet, ea dominetan azteza, eta aurri hartzen duzu, igual berretxun ez, midana, beste modu bat, pelotik gani noten da, igual geixa ainketa o atropeieta botate peloti ez domineta, beste desberdintasun gaitzen da, ezta? Baina, frontoia, desde luego, nik bitxantazte tamaino honeku dela, eta hemen, partido... Eta Elizondon bertan, saletasuna egon dela beti, pilota munduan, ez bakarrik esku pilotan, baizik eta zesta puntan, eta bar, ezta? Eta, esaten nuen xisterarena ondo datorrela, pixkate goruntza erakartzeko berriz ere zesta punta, eta horren adibide, aste hon irakurri dudan gure lankideek xistera puntu duzen egiten dituzten reportaje horietako batean, aste hon irakurri izan dugun reportaje bat Ereñoko eskolari buruz, ez? Ereñon zenbat biztanle dira, 300 bat biztanle izango dira, eta dagoeneko eskola bat badaukate, 25 partaide dituzte bertan, eta horrek esan nahi du, pizgarria badela Ereño bezalako herri batentzako eta zesta puntarentzako nola ez, ezta? Hori da, eta meritxo itzala duk, Ereñoko herri batek,
olako klub bat eukitxi eta gero, zema jente dauen, Bai. zera, jokatzen ez da, o gaztik ez da, eta bueno, ilusioekin dabil, jentia, eta Azken aldean txominekin motorrean eta bazabiltzaten han ere nion buru belarri, orain zesta punta ere badaukatela, ez da? Hori da. Bueno, ba. Kontua kontu, 14 eta 12 dagoeneko gorriak aurretik, eta azken sakea izango da set honetako. Azken sakea izango da Iker Ibarluzearentzat. Ia ba. Bai, oso abetsua eta dau, Bai, berak ere ikusi du. Ja, bota dau lau, ero bost dau. Así que, kontu zuekibi dau. Ondo hartu du aire orain, baina Kepak bikain lagundi dioa atzelariari eta oraingoan barkamena eskatzen. Bai, atzelari zer uste dute eskatu itzala pelota hori eta berak uste ban eskun daukela, baina pizkat pelota berak gorak adin dau eta zesto punta jo dau. Eta horre pilota aldaketa, orain 14 eta 13 eta Kepak badaki, hau daukala azkeneko aukera, pilota aldatu du, ez dakit askarxiagoa edo zer atera nahi izan duen. Bai. Eta nik uste horre itzegin dutela baita ere, Patrizek eta Gorkak, agian hobe etorriko zaiela, Gorkak ez Kepak, agian hobe etorriko zaiela, askartxoa, ez? Pelota hori da biena, baina, bueno. Bai, zeberak esan dutzutena, peloti sartzen dagoena, gol joten dau, eta orduan, pelota motelaz, ez da irten horren beste, ez da horreko velozia igatzen. Eta pelota biziaz, bai, jarritzen da. Bueno, beran aukerak, ikusten bada pelota biziaz egileikela, bueno, hori, eurek barru jokatzen dauzenak jakimi dago, ez da? Kanpotik garratzago izaten da barrutik baina askotan ona izaten da batek esango bala. Nik usten dute pelota moteltsua hau sobetua, o bizitsua hau sobetua, ero eta erdikada bat gustora drazai, hori Bai, gustoaren eta egunaren arabera ere izaten da askotan, ez da? Guk ez esarri hasia partido bat pentsetan, bueno, honen kontra igual pelota bizitsua batak gaute, da konturetza ez dela horreta, igual partidu estoi zaure nizun modun, eta beti aldatu peloti, peloti eta bideak tanto itxin dozunen. Ez, igual askotan zauri kombinatzen sino tanto itxin moza pelota, hartxaz jarraitzu. Guk askotan, igual, gustora ibili ez pelota horreta, baina tanto jauste madie era, jarraitzu. Zenean, ondo dijoan azertako aldatu, ez da? Hori da. Bueno, hemen ikusten ari gara, playlistean, oraingo sete honetako, lehen set honetako, tanturik eta irudirik politenak, pilotariek ura hartzen duten bitartean, izan ere hemen, beroa badago, eta suposatzen dugu horre kantxan batez ere, sargori itzela izango dutela, eta badu, hierten da, gupe, hemen gauz da, nire bizkate izar xebotatzen da gaina, eta izar esforzo egin barik, zeke hor barruen dagoena, Bai. Epaileak ari dira bata bestearekin hitz egiten, bigarren zeta, noiz ez hasi, horre leheneo zeta amaitu denean, segituen ikusi dugu Iker Ibarluzea saskia kentzen, ez dakit eskuan min hartu duelako edo? Ez, bueno, batzuk oitxuri gutxin dago, igual zirkulazioen gora beran batzuk gutxin dago betik kendu. Nik jartzen egon hasieran eta hola egiten orduk lotute. Beste batzuk, igual tanto bakotxian soltaute ipini. Hori bakotxian igual izango da, oitxure mania bat hartute, ero estotzen da, igual, ez dutzizunez hemen eskuturrien, igual odola ez da, zirkulazionista ondo pasatan da, igual itxatzu inoiz pasatzen da, zesta barrixe danien, guante barrixe danien, hori sarri pasabate. Hasieran da, hori pizkate berak ez da, guantik oitxu arte eskureo, baina zertan lokartute, Oinetakoekin ere pasatzen da, ez? Hanka zapatara oitu egin behar dela, eta zapata hankara ere bai, ez? Eta
eta hori lortu artean, beti zapatilekin maiz ikusten dugu, askotan entzun da gau gainera, zapatila berriekin ez joan partidu bat jokatzera, ibili pixkat, goitu artean hori, eta suposatzen dugu, saskiarekin berdina pasatzen dela, ez? Bueno, batzuk ez da oso mania moduan, da beste datu, igual, hoxi, zirkulazioa gora bera izango da, igual. Beno, kontu, bigarren zeta, edo bigarren partida hasi dela dagoeneko gazte mailako final honetan, Urdinak atera dute, eta egurrean hasi direla, hasieran, partida hasieran ere horrela ikusi ditugu, egurrean ikusi ditugu, gero horre erdialdean izan dute horre beherakada txiki bat, sakeekin eta arazoak izan dituztelako, baina gero berriz ere partida bukaeran ikusi dugu ondo jandela, eta horre arazo txiki bat, Patriz Etxeberrik bere saskiarekin, ez dakigu puskatu egin zaion, hori dirudi ez da, eta orain klubeko jendeari laguntza eske, horre ez dakigu bigarren saski bat edo izango duen, edo bestela... Normalien hori mimbre esetzen da, eta hori normala izan da purtzia, baina pitzi duzu teipe ganetik, eta jokatzeko moduan oten da. Depende, askotan asko apurtute baduguzue, arazoa pasauleike. Peloti jotzen mao leko bardinen, igual Zulutu ezkero, zestu hori ez da hori. Normalien izaten da teipe ipinik ganetik, ontsi itzen dagoen moduan, epitzen duzu teipe, da protegidu itzen da horrek teipe hori miembre horrek apurtuta dauzen hau, momentoz, gero konponduko dau, horrek konpondu itzen dite. Baina arazu izaten da, zulo hondi itzen badau, gero behin joten ma pelota bat igual pelosiadekin etortzen ma joten, leko bardinen joten badau, peloti pasau leike, zulutu leike, eta horna zulutzen danean, ez da jokatu bez, eta ez da balizoz ez da hori. Eta hor kuriosidadez, pelotariek profesionalek agian bai, eta profesionalek eta gaina, ez dakite osagoikotxea, eta bere markak dituzten pelotariek eta saski bat baino gehiago izango dituzte, baina gazte mailan eta baita, gazte mailan eta arraroago izango da, ez? Miakarri mileuke. Gitxienez bi. Ba jokatzen dana, eta normali... Gero bada espadako bat. Bai, eukitzen duzu, aurrerako zestua igual erretireuta daukasune, eukian apurtzen bada, zestu zukarriko zesta barriz ez die gauza bat merkidana, eta ezin zukarri bi iruz zesta. Baina bentzet jokatzen zaudut eguzun zestua, eta aurrerako erretireuteko zestua, horrek karri bizu. Horrek gutxienez bai. Gutxienez karri bizu. Da nik igual, segun zelekuta, igual inoz iru erut, o bi, seguro, eta inoz iru. Horiek oso pertsonalak izango direlako, bakoitzak bere eskularroa edukiko du, eta bere zesta, eta bere... Bera modelua... Esan egiten da, bere taldekide bat ere egonda hemen, ezin dio gutzi bere taldekideak bere zesta, ez? Bakoitzak berea, oso berea izango duelako, ez? Bai, hombre. Ez da bardine, nik jokatzen no zestuaz, o beste atzerari baten zestuaz, oso desberdin jokatzen daulako. Nire zestuaz, azkenien zestu egin da, nau jokatzen dute moduan. Nore era, ez dian era jokatzen hori. Igual errebesakin, ero errebesaz batzuk larri sakatzen daulako, ero gerresiz daulako sartzen, o igual eskuturre ez jokatzen daulako, ero desberdin, pelotari bakotxea da desberdin. Modelu goten di, antzerako. Baina sozer beti zen diferentia. Eta beti pertsonalizatua izaten dela. Bai. Beno oraingoan Iker Ibarluzeak tanto bikaina egin du hor... Ipar bikaina. Oso ondo, igerri dio Keparen asmoari, eta horre aurrean Iker nagusitzen ari zaiola pixkanaka Kepari, ez da? Bai, Kepa esan dututen, ez da, igual rematetan ez da, beran sendotasun fuerti, ez da, bera da, igual, indiarraz moteko pelotiei da, igual, velozia dia zetantu itxiko. Orduan ez da, ondo bota ormabiku, ondo bota bizu. Otontzine, Iker, ondo moduen, ez da, aurrartzen bada, badakizu tantu ingo, Ez du, asmatu horrengoan Patriz Etxeberrik, eta tantoa Gorri berriz ere, eta pixkanaka, lehenengo partida oso parekatu ikusi baldin badugu, lehenengo zeta, esango dugu,
oso parekatu ikusi baldin badugu, 15 eta 13 amaitu da gorrien alde, baina momentu oro jundira, ez? Seina, zazpina, horre jundira oso parekatea. Eta galtzen behar jundiz, bi tanto itxik, beratzi txamaika jundira urdinek iruazten, da, bueno, azkenean, iruazin dugu gorri ez da, baina, bueno, oine usten dut, ikusten dena da, bueno, nausitasun ez da, gorri dukena momentu. Eta horre, Patriz, ez dago gustora, horre zulo horrekin, eta berriz ere, laguntza eske etorri da orain Armailetara, eta kanpotik bakarrik ez, agian barrutik? Barrutik, ez da, igual ipiniko za. Inoz batzuk, nizek uste ipini, barrutik, baina inoz... Horre kinu bat egin diolako laguntzaileari, horre barruan, nolabait ies egiten ziolako edo? Ez que uste dut barrutik bebaukala, igual zestuak konpondu bide. Txapelketa baten, ozera, sinuzuna torri ez zestuak konpondu barik. Ja hori konpondu etorri bideu. Ja aurretik xaz da, zestu kondizioetan. Inoz gaztik. Izen da, gaztik, baina izen da. Gero konponduko, eta gero etortzen da txapelketako gorko moduan, da ondio konpondu barik eta jokatu bihot, eta zein bihot, da ondo moduan jokatu. Ja, zestu bideu prestaute, ja ondo jokatzeko moduan. Horra arazoa egon daiteke, gaurkoa bezalako txapelketa batean, goizean baldin bada kiniela, eta kinielan puskatzen baldin bazaizu, gero arratsaldean finalerako, arazoa eduki dezakuzulako. Hori haitxiz, bizesto jarri dizuz. Hori haitxiz, bizesto jarri dizuz. Nik uste, Patriz, arazoa eduki duenetik, partidatik kanpo... Horre, ia berre, kepak pixkate... lagundu aldion eta berriz ere partidan sartzen laguntzen dion, Patrizeri, ez? Hor arazoa eduki duenetik. Nik uste, buruari buelta gehiagi ematen ari dela eta partidan ez dagoela buru belarri, ez? Igual ez da beran gustora zestua, esan dutzutena, igual zulu larri inde bauk, igual pelota hor jotema dago, zulu itxen espotza, igual inkoingoako, ez da urtetzen beran edango ezela, eta orduan ez da gustora, berabe. Hortxe, harrapatu du eta eman dio Patriz Etxeberrik, erreboteraino bialdu dute baina gorriek, nola ala eraman du kepak, baina lehen ere aipatu duzu, bere jaiotasunetako bat ez dela horre errebotea. Ez da. Eta orain ere ikusi dugu horre zailtasunak dituela, ez? Atzetik aurrerako lan horretan, ez da? Hori baina presto, zuk aurreratu bizkate rebotiei. Ikusten mazu pelota oso bizixe daula, korrik hasi biza aurretik. Gero etorten dani peloti berandu da. Berarekin partida aurretik hitz egiteko aukera izan dugu, pixkate bere esperientziak eta kontatzeko, eta esaten zigun, aurten dela bere bigarren urtea, ez? Sistera honetan, eta oraindik ere egiten ari dela, ohitzen ari dela, ez? Eta iaz ez duela sorterik izan ezer irabazteko, markinean ere, bai kinielan egon zela, baina entzela finalean sartu, eta gaurkoan finalean egote horrek, nolabaiteko postasuna ematen diola, ez? Motivazioa gaina. Motivazioa, ez da, zau esan duzune, pasan urtien lehenengo jogatu bena berak, eta urten biharrena, eta hor jarraitzuko ez da. Pausoak ematen joan behar dira, gutxika, eta horrela egiten dela bidea, ez da? Eta mejoretan urtetik urta, jungo di ikusten, sasoi eduken gaina ikusteko, eta honako txapelketak eta beste txapelketa batzukin, beti lagunduko ez da. Iker Ibarruzeak atera du sakea, orain saketan, barkamena eskatzen dio, eta hori barkamena eskatzeko modukoa zen, garbi zijoan atzelariaren entzako, ez? Ez da ipa, pelota horraz kontuz, horren jaikixi itxema da, igual rebotera juleiken, kontuz. Nik uste dut lehenengoan beran burutik pasadako lauxe. Baina, hortxe, dudan gozan, bai ero ez. Ni pentsot, berak atzelariziek pentsauko bala, eskuneko bala, baina, hori lehenengoan berak jundan peloti, gorgitxi jodau, behien pelota bizie da, eta horre igual askotan, igual ikirik jaikixi etxigixe, ero jaiki handixe.
erabakixe berak hartu da, eta rebotore jongo da, eta sartu miot aldo moduan. Eta erabaki horiek, dudamuda horiek eukitzeko ere badaukala beta, 10 eta 3 irabazten ari dira, eta partida oso gorri jarri dela momentu honetan, eta bueno, orain ere luzitzeko aukera ere izango dutela, gorriek nahi baldin badute, ezta? Bai, da gero, gorrixe ikusten dena da Solozabal atzelarixe, oso seguru, eta errebesa hona duk, horrek gainabe, iparraldeko jentia eta horrek plaza librean asko gaten, horren errebesa ikusten dago oso zuzena. Konturetzen maza, atzelarixe batez be, geixenak errebesa ikusten dago oso zuzena. Plaza libre ez da, eskero kormaik, así que aurreko horbi jobizu zuzenien, eta beti peloti homida zuzen. Eta orduan, hierri izena, eta gero erretz manejetin daue. Horre, irakurri dugu, beste erreportai horietako batean irakurri dugu esaten zutela, badagoela aldean. Noski dagoela, plaza libretik frontoira, noski dagoela, baina moldatzeko ez dutela inolako arazorik edukitzen pilotariek, pareta bai, baina moldatzeko, batetik bestera moldatzeko inolako arazorik edukitzen. Ez da edukitzen, egualdin ez da jogatzen, plaza libre, baina iparraldin, ez da duke, bizita jogatzen dago, azkenin da... Negu partean frontoira joten dira, eta gero uda partean plaza librean normalean, ez da? Bai, bizita izan dago, udan txapelketa behoten di eruentzako, eta orduan, udan be jokatzen den neguen, bai, geixa, igul, fronto barruen, baina udan be, bare jokatzen dago. 12 eta 4 dagoeneko gorriak aurretik, eta burumakur ikusten du bai Patriz Etxeberri eta baita Kepa, Keparentzat pizgarria zen, gaurko finalean sartzea, eta bintzate puntutxu batuk, finalean sartzeatik puntutxu batuk eramango ditu, baina... Hemen dana kontenten dago, tanto dana kontenten dago eta punto dana. Azkenian gogoratuko di, bat itxigina sartu, bi itxigina sartu, hanin banean, da, emida alegindu, fin jokatu, eta azken ikusten da. Eta naiz eta galtzen joan ez etxi, ez da? Azkenean denak daukalako garrantzia, ez da? Bai, tanto dana dauke garrantzi. Ondo, bialdu du atzera orain Salaberrik. Beharra orain Kepak, baina ama utzi dio, eta noski, horrela hartzen duenean pilota Ikerrek, ez da? Bai, horra horrien hartu eskero zabalien, enbidana, hoxi enbida. Mostu, txapanganien justuen, da eskero horma. Eta batzuk erazten di, horma biku botaten, da ez da izatzu, eta gero toldure, ero kanpora botaten dago, eskure. Seguruena, ez? Seguruena hoxe da. Hori peloti sartzen badaue, ezin da izerri. Sakeari erantzun ondo Patriz Etxeberriko oraingoan, Solozabal, ez dugu aipatu, baina bi aurrelariak markinakoak, bizkaitarrak, eta bi atzelariak, biak iparraldekoak. Iparraldekoak eta gazteak, gainera biak. Bai, oso gazteak. 2001koa da Solozabal okerre espanaiz, 17 urte. Bai. Eta Etxeberri ere, antzeratxu pixkate nagusiagoa da, baina antzeratxu eta horre... Bauk aukera horre ondio gazti dire eta ikisteko aukera da duke, eta gauza bat beti zertoten da, jente desberdinekin jogatzen dago. Bai kontra eta bai eurekin, beti ez duzu jogatzen aurrelare bataz, jogatzen zu aurrelare desberdinekin. Hori Interjain bakarrik, Interjain bai. Interjain bai, aria zelezin dute dauzelago, eta eta han be sorteu izan, azkenean sorteu izan 6 aurrelari eta 6 atzelari, eta horre 6-ok tokadokona, berak jogatzen zu. Interjai txapelketari buruz ez du zer aipatu, baina hori ere badijoa aurrera, dagoeneko 5 jardunaldi jokatu dira, nola engainatu duen Iker Ibarluzeak. Bere herrikide Kepa Gandiaga atzeraino bota behar zuela zirudien, eta hortxe,
aurrean utzi. Bai, sorpresa hartu daude, kepak, ez hain ondo bota duelako. Ez, baina sorpresan harrapatu du, ez? Bai, zebe pausu horre itxina horra, eta gatzena, pausu atzera. Hortxe, bai, eta hortxe apurtu dio, ez da? Bai. Eta azken sakea beraz, Iker Ibarruzarentzat, txaloak, gorrientzat. Eta fallo. Kanpora, 15. tartua beraz gorri, 2 eta utz beraz gorrientzat, eta finalean irabazle Iker Ibarluzea eta Gorka Sorozabal izan dira. Laster batean, elkarrizketa egiteko aukera izango dugu beraiekin, eta zer kontatzen diguten, bien bitartean, tanturik politenekin eta utziko ditugu ikusleak, ez da, Feliz? Hori da. Ja. Hemen ditugu gaurko irabazleak, Gorka Sorozabal eta Iker Ibarruzea. Ikerrekin hasiko gara, Gorkak ez daki euskaraz, ez daki gazteleraz, nolabait ere moldatuko gara. Iker, bigarren finala, Markinan ere finalean ibilzinelako, gaurkoan irabazle. Bai, hori da, Markinan galdu egin nuen, da hemen irabazi, bai, ondo. Eta nola joan da partida, lehenengoz eta oso parekatuta joan da, baina bigarrenean oso nagusi izan zeatu. Bai, lehenengoz eta oso parekatute joan da, batez be pasa asko atatxuaz, da tanto asko erregalau, baina bigarren zetin ez du asko erregalau, da aurra igu. Gorka, contento? Sí, muy contento. Partie difficile au début avec des pelotes très vives dans un petit fronton. Après l'arrière il y a eu un problème de Chistera qui nous a facilité un peu la tâche, mais on a su aller se la gagner et je suis content. Horre aurkariak izan duela arazo txiki bat Xisterarekin eta oso posi dagoela noski partida irabazteko aukera izan dutelako eta taldekide edo gaur aurkari izan dutenaren akats hori baliatzen jakin izan dutela. Urrengoetarako ze espero duzue? Urrengoa leke egiten daukanik, da ber nola jaten den. Siguiente partido? Je sais pas où ça va être la prochaine partie. J'ai hâte d'y être, quoi. Ez dakiela noiz daukan urrengo partida, baina heltzen denean pentsatuko duela zer egiten duen eta horrekin utziko ditugu, zorionak bioi. Eta, orain nagusiak berotzen ari dira, goazen ikustera beroketa pixkat, guk deskantzu pixkat hartuko dugu, playlistean utziko ditugu orain arteko gazteen mailako partidako tanturik onenak.
Batzuetan, bestei laguntzeko ez da gauza handirik egin behar. Oso gutxikin asko eman dezakegu. Egin zaitez Xisteraren lagun. E-mail bat ematearekin nahikoa izango da. Guretzat, zure laguntzak ez dauka preziorik. Informazio gehiagorako www.xistera.eus. Arratsaldeon berriz ere ikusentzuleok, gazte mailakoekin disfrutatu dugu, batez ere lehenengo partidan oso parekatua izan delako, Feliz. Orain nagusien mailan, gazte mailan ikusi dugu bi aurrelariak bizkaitarrak markinakoak zirela eta atzelariak iparraldekoak. Oraingoan gorrizkoak markinarrak pareja egiten eta urdinezkoak iparraldekoak pareja egiten ere bai. Beraz, Bizkaia iparralderen aurka esango dugu oraingoan, ez? Gaur Bizkaia eta iparralde jogatu bakarrik, Hori da. Inoiz oten die laure desberdinen, baina gaur betzet Bizkaia eta iparraldeko. Gorriz gaurkoan Gaizka Barinagarrenteria eta Daniel Mandiola lehen aipatu dugu. Daniel Mandiola markinan gazte mailan ikusi genduela jokatzen, gazte mailan sekulako, seguruenik gazte mailan dagoen atzelaririk haundiena espaldin bada, haundienetako bat, edo onenetako bat bada bintzat. Eta urdinez, Ibane Etxeberri eta Zugaitz Salaberri, Iazko txapelduna. Iazko txapelduna da, eta Interjain ere jokatzen ibili dena, eta dabilena, eta, atzelari aparta baita ere, ez da? Bai, oso ondo, Zugaitz oso ondo jokatzen du. Eta nire usten dut, bi pareja oso gogorra izango dira. Ez da izan zelako partidua urtengo da. Baina ikusitza zen nivel dauken, nire usten dut partido oso on bat ikusiko doble, Ja gaztetatik ona beste nivel bat. Beste maila bat, ez da? Bai, beste maila bat. Normala, esperientzia gehiago dauke, urte asko gehiago jokatzen, eta gainabe, maila horretan gainabe, neko puntakoa dira. Puntakoak maila horretan, eta gainera beraien artean ere ondo ezagutzen direnak, ez da? Azkenean klub berdinekoak izatea, gorrien kasuan adibidez, badauka aldekoa, eta lehen Zugaitzekin ere hitz egiten egon gara partida hasieratik, eta berak esaten zidan, aurrelaria asko ezagutzen dut, eta hori bentaja da niretzat, ez da? Hori da.
Eta zau esan duzu bezala, ez da, Markin Arrape, horrek Markinen Malkarraz jokatzen daue sarri, eta ez zautzen di, Ostirale eroten dira partiduak oten dira gaztien gane hasi ume-umeteatik eta 6 partidu oten dira ostirale guztizetan, pixkat alixente moteko umiei bai, da ume-ume txiki-txikisetik gazten dira, eta sarri jokatu da Europe eta zeutzen dira, así que nik usten dut, hor asuntuen neko parejatuta gongo dira. Horre ikusi beharko dana da, Danel Mandiolak, gazte maila horretatik, nagusien maila horretarako salto horretan, eta gainera, Zugaitz Salaberri bezalako aurkari baten aurka nola moldatzen den, ez? Bai. Horre duda pixkat horri izan dezakegu, ez? Bai, bueno, Danel bera da pelotari bat, esaten dana pelotari zerrein bidauen, da zerrein bidauen. Gero esaten da parte, egun hobetxu hau, txartotxu hau, ero arrebez hau, ez da. Baina, bera joku, behak izan bidauen. Hortxe hartu du Danelek, egurra eman, ez da? Egurra eman, ez da? Bai, sartu, gainabe gaizkaz, segurantzia bat egusta, gaizka pelotari bat, nivel honeku da, uste pilu doi jokatzen, eta berabe bak izan bidauen, ez da? Así que nik uste dut pareja gogorra itxen dagoela, bata gaztetasun, gazte dalako danen, eta esperientzia daukena gaizka dana. Hortan gaizkak ere lagunduko dio Daneli, ez da? Esperientzia puntu hori ematen eta lasaitzen pixkat, eta... Eta gaizka gaina oso beti animetzen dago atzerarixe, eta lasai jarraitzu jokatzen, oso garantziu zaten da, berbaitxi, eta pixkat animeti, momento txarretan tranquiltzi, lasai, jarraitzu jokatzen, eta etorriko di gauzak, etorriko di era eta zu lasaitzu. Hor ikusi dugu, Iban Etxeberri pantailan, orain Danel Mandiola daukazue, lehenago Iban Etxeberri ikusi dugu pantailan, eta aipatu behar da, Iban Etxeberri bere gaztetasunean, 98an jaiotakoa baita, orderaz 20 urte besterik ez ditu, baina dagoeneko Frantziako txapeldun izan dela, bai 2017an eta bai 2018an, 2016an Xisterako txapelduna izan zen Donibane Loizunen, eta, luzean taldeko pelotari honek eskarmentu handia badaukala bere gaztetasun horretan, Bai, oso ondo jokatzen dut, ondo gazti da, eta esaten duen, ez da, Sarri, esperientzia ja urte batzu da badu jokatzen, txapelketa jokatzen, eta esperientzia hori ona da, ez da? Da, orduan, urtetik urta gainabe, ondiok, 20 urte dukez, eta ondiok baduk ezi. Bai, 20 urterekin, oraindik bizitzak asko irakatsiko dio. Esaten da beti, hilingoari dana jankin barik, ez da? Bai. Beti ikisten hauteza. Danele Mandiolak eman dio, baina Zugaitz ere finari da horre atzeko kuadro horietan. Berak esaten zidan Danelen aurka jokatu behar dut, eta seguruenik 11-12 kuadrotik atzera ibiliko naiz gaurko partidan, baina berak ere Zugaitzek ere ematen diola galantak, Bai, errebeza oso ona duke da, postura ona, pelota oso erraz sartzen dau, punta-puntatik eta gero postura oso bezu luzik, eta dauke errebeza duke oso politxe eta ikusgarritxe. Feliz eta ez du baipatu, baina, asteon, aurreko astean mintzate notizi txar bat izanen duen, Elorrio joan zaigu. Bai. Markinara gainera bizitan etorrita zegoen, eta... Oporretan, eta, joan egin zaigu, eta pelotari handietan, handia. Handia izan da, oso handia, eta gero, bai barruan da bai kanpoan esaten den, ez da. Eta... Penagarrixe, horreta, ez da etorri oporreta, egin esperantza jubileuta zauan, Ameriketan urte pilo bat ondanez, jubileuta zauan, eta berak esperantza zauken, urrian ota iruno hueltan emateko, 3-4 bete, pasan urtien barrina iban, eta bera ilusioa estortzan ona, eta, arazo oso gogorra izan da, oso gogorra, ze pasabakon ez da.
Askok ezagutu zuten, batzuek letxuga bezala ezagutzen zuten baita. Bueno, letxuga, Elorrio eta beste goitizen batzuk ere bazituen. Nik uste dut geixa zeutu hole guk, letxuga, Elorrio. Elorrio baino, ez da. Elorrio esaten zuten, Elorrio jaiotakoa zelako berez. Da jokatu itxiban Elorrio izenakin. Izenakin. Elorrio izenakin jokatzean, eta gero hori letxuga ez da, entzun da dukete, mila segaitxik ipinitzen letxuga izena, baina, bueno, bera ezautu gentiak beti pelota, da ez pelota, igual markinen be, letxuga. Letxuga bezala. Eta, pelotari handi izateaz gain, ezaguna egin zen, korrupzionen Miami bezalako serie bateko karatuletan eta agertzen zelako, ez da? Eta hor ere ikusten zen bere jaiotasunan nolakoa zen, ez? Sekulako pelotaria. Ez que pentsa, hori Miami Vice, izate zen. Miami Vice, eta hori oso, famosu izan zen, serie bazan oso famosua izan jente. Digo goratzen du nire txikitako garaitako sekulako, orduan booma izan zen hemen Espainian, booma izan zen, bertan ere estatu batuetan kristona sekulakoa egindakoa, eta noski, horrelako gauza batean, horrelako serie garrantzitsu batean, milioika pertsonak ikusiko dutena, eta zesta punta agertzea, hori bai, zela zesta puntatzeko oso garrantzitsua ere bai, ez da? Pentsau, zelako ze fama zeukan. Ze fama zeukan hori zesta punta, Ameriketan, eta, bueno, zeu zan duzun, ez da, horren telebistan urte banien lehenengo zeu zan, geupe lehenengo, betxo, zesta punta, Miami Vice urte banien, serie hori urte banien, eta zein da, letxuga. Eta letxuga. Da, ikabitxartet izartzen dago, eske, artista bat izan da, artista bat. Da, penagarri zen. Da, gaur, markinen izen da, mesa, bera mesa izen da. Irterako mesa. Irterako mesa izen da, eta hori gaitxik, jente pilo bat, eta bera enterru unian, funerale unian, jente kriston piloa pelotari torzien, zeutu gazte, zar, eta jubilauek eta eskubilauek, eta. Oso ezaguna eta oso maitea zan baita, ez da? Bai, eta herri zen bai, eta pelotari tartien bai. Honen jarretxe biko bizkate ikusten gazte kikinen, osea, partidua, baina... Notizi txarrak alde batera utziko ditugu, pena galantarekin, baina, etorkizuna hauek, oraingoan frontoian egurrean ari diren hauek dutela, eta, etorkizun politeko pilotariak bai, eta zuke aurreratu diguzu, partida polita jungo dela, eta parekatua jungo dela, eta alaxe dijoa, bosna. Bai, Makaga joan. Zaten ez da, esperientzia dauken pelotari serie honek, eta, uniko gaztea dana, Daniel, baina Daniel berezku dauke kantxa badaki zelan egon, eta zena jokatu aurrelari zehaz, eta zanotena, eukileik egun txartutxua, obetutxua, baina normalien beti nivel baten erakusten dauen Danielek. Da hori garantzitsu de jokatzeko eta txapelketetan da Danien. Eskak oraingoan eskatu egin dio, ez da usartu, ez dakit ez da usartu hasierakoan hartzen, edo azkarregi ikusi duen pilota pasatzen, edo ez dakit, eta gero errebotean oso saia zan, ez da? Rebotean normalien hori bineo geixa urten biban, ez da urten. Bera pentsatu gaizkak itxideu rebotera pentsetan, ez da ukiaino ondo sartzeko moduen aide, eta itxideu rebotera pentsetan urtengo dagoela, eta ez da urten. Kontu, 6. tantoa urdinentzat, eta Danielek errebotera, nola eraman du Iban Etxeberrik, eta berriz ere gorriak dominatu nahian, eta Daniel sendo ikusten dugu, horre Zugaitzen aurkako dema horretan sendo ikusten ari gara horrengo zeintzat. Bai, Danielek beran papela ingo da. Danielek gitxi ikusiko txasu horta txartu jokatzen. Entzan, bera da pelotari da. Bikaino horrengoan Iban Etxeberrik, 8 kuadroan hartu pilota, eta bikain bipareta moztuta, eta inor heldu ezin zen leku batera, ez? Horre naiz eta azkar joan.
Bueno, Gaizkak oso zaila zeukan iristea. bai, uzgarbian hartu da, usta. Normalien horrako pelota ez duzu kostau botatzen, ze urten gotzu lantzin behin ondo. Eta, bueno, berak erabaki dau botati kostau zazpi kuadrutik horta eskerroman hartu. Eta hain ondo botati ez da, oso ondo indau, baina normal... Arriskatu egin duela baita, hori da, arriskatu egin dau. Eta ondo urtetza eta ondo, baina horre txarto urteleiken, da gero horre gaizka gartzen bada hor zabalian, baizu da guztun ez da, horre tantu itxeko modun da, Orain gaizka finari da, ara nola hartu duen oraingoan ere Ibanek pilota hori. Ondo, Danel. Danel, eta nik ez dakik kanpora esote zijoan, justu-justuan egongo zen, Ara, bikain. Danelek justu-justuan harrapatu du pilota hori. Eta hor duda, kanpora joango zen edo ez, baina... Bueno, duda bada beti sartu, alegin dira sartzen. Sartzen ez, bada espadan ez da? Bada espadan, Bada espadan. Sartzen saiatu da, hartu du, baina noski sartu den moduan ere, gero pilota nahiko ama utzi dio Ibani, eta Ibanek bikain bukatu du. Ondo, perfecto. Pasatzen utzi gaizkak, eta Danelek atzera. Bikote sendo egiten dutela iparraldekoek ere, Bai. Lehen esan duzun ez da, jautxutea alkarregi jogatzen da, oso alanda guztia alkarregi jogatu, baina ondo, pelotari oso maila altuko die. Bai, guri Zuhaitzek aipatu digu, askotan jokatu duela berarekin, noski talde berdinekoa, luzean taldekoa dire biak, naiz eta bat Baionarra izan, eta bestea Donibane Loitzunekoa izan, biek luzean taldean jokatzen dute, eta 2017an adibidez, batera irabazi zuten hainbat txapelketa, eta ikusten da konfiantza badutela bien artean jokatzeko, eta gustora ikusten direla, ez da? Bai. Hori gaina gero refleja utzinak kantxan, gustora jogatzen denean aurrelari bat, atzerari bat, askotan igual pintxe dozuz igual aurrelari honena eta atzerari honena, eta ez di konpontzen, bakotxea beran leko bardine deuke, jokatzen kantxa barruen, eta hori ez di konpontzen. Igual askotan pintxe zu eskaztxua hauekin, da bakotxea topetzen da beran leku, eta askoz bobetua jogatzen daue. Beno ba, hemen azkenean, bikote jokua baita, ez da? Hori da, eta bikotik beti igual bat aguetu txua, beste baino aguetu jogatu leike, baina bisek ondo jogatu bidea irazteko, Ez da, pelotari honen ape, aurrela izen, atzera izen, beran bikoti, txarton jogatzen modu zin da irazti, ondo jogatu bidea. Munduko txapelduna izan zaitezke, zure bikoteak espaldin badu partida ona jokatzen, normalean bintzak galdu ingo guzula, ez? Amarrati behatzi txerdi. Errebotean, bikaina, 6 kuadrotik gaizkak, bikain asmatu dio baina Ibanek, eta Iban sekurako tantuak egiten ari da, Bai, konfizentza osoaz, botatzen dabil, da kriston velociai mototza pelotiai, eta ondo bota, gaina, ondo markauta, dudari barik, Horre, arriskatu behar izan duenean arriskatu du, eta ondo irten zaio, eta horrek ere konfiantza emango zion. Hori da, hirugarren bat akostau, barrure bota da, beste hiru botatxue zabalea, eta ondo bota da, eta hori konfiantza moten dago. Amabian, bote egin, eta sake, gogorra, Danelek, ala ere, bikain eutxi, kanpora joan zaio, hor izkinetxoan, eman du ez? Eskerromako ikutzen dagoenean normalien barruti botatzen badau, igual ez da urtengo, igual kanpora, baina bizkat zabaltxua beti joten badau, efektu hartzen dau eta kanpora guten da. Eta pelota bizia ikusten ari gara, ez dakit frontoian egon daiteken umetasun horregatik den edo zer, baina pilota oso bizi ikusten ari gara, Bai, eta ondo sakatzen dauz zerak, Etxeberrik, Olga, horre saiatu da, gaizka, mosten pilota eta gauzak oso sail jartzen. Ikusten daue aurrera doizela urdinepe, eta, beran aukerak aprobetxeta junda hor, tanto etxeko modu, nik daue, bizkat, da ondo botatzen daue, gaizkak, ondo mosten daue, baina bere bota dago. Eta horre ikusi dugu, faio eginda ere, Ibanek, barkamen eskatu diola atzelariari, ondo oraingoan, oso ondo gaizka
Gaizka beran oportunik aprobetxeko dago, bueno, atxartu urten dago, baina aukeri ikutxe da hori berape badak itantu gitxe. No, pelotari veteranoa da, eta badaki bere gorputza eta bere burua ere oso ondo ezagutuko ditu, eta badaki noiz hartu behar den, noiz ez, eta bueno, batzuetan hori tanto egitera joaten zarenean, normalean, batzuetan utxe egingo duzu, eta hori normala da, ez? Bueno, ez da kuestiño, tanto itxeko gaina beti ajusta itxezu, baitxe kostado, baitxe ormabiko, baitxe kortada, beti ajustetan oso barruen, sostotzine aukeri dekuzu kontraizuk hartzeko pelotit amaitzeko tanto. Orduan, hori arrezko hartzen duzuni, bakizu, bizkate beratxua, goratxua, falta elekizu. Danelek hartu, gorriek ez dutela, partida egintzat utzi nahi, eta horrengoan Zugaitzek fallo egin du, gora bota du pilota hori, gozatu dula, baina gora nio pasa jo, ez da? Bai, emotza inder guztizaz, goguaz emotza, baina, bueno, gora. Eta, sortzita 11, eta berriz ere, bazirudien, urdine jartzen ari zela zetau, baina berriz ere, gorriak ez dutela partida eman nahi, ez da? Ez, nik uste dondio gorriak, zaituta, bai dan eta bai gaizka, ondioik, hor jarraitxuko dago, Ama ustera da, hortxe, hor igota bika, eta baina gero gehiagi eman dio, baina pilota hartzerako orduan, ondo jarri da, Ze pelota, saltoka, atzeko hormia diko bestela oso pilota zaila zen atzeko horman utzi eskero ere, baina hortxe ikusiko dugu, errepikaldia, nola hartu duen, Ja, ez dakite, igual, zestua, ez dakite, engaintxagoz, ja bota dutxu, 3. Bai, dagoeneko 3. du, gora botatzen duena. Ondo Ibanek orain moztu, eta nun jarri duen. Eta nun jarri duen, hori bai zela zeia, eramateko. Bai, zaila eta veloziadekin, esker horman, danera alegindu da sartzen, baina ezin zen da. Bai, Saki ez da ondo eta kantxar dire. Daniel Lepe pausua aurrera mondau, pentsa dugu kostado botako dagoela, rematak ingo dagoela, baina ez da bai, atzera bota dau. Nenoa, 12. Tantoa eginda, sakea Urdinek. Diola, Zugaitzek atzera eta pasatzen usteko eskatu dio Gaizkak. Baina dominatzen Urdinak. Orain ere, errebesa gorrekin ez, nola eraman. Saiatu da, Gaizka hasieran, gero zaila. Bai, gor joten dau, eta hor behien joten dau. Ibanek sekulako sartakoak emate dizkio, Bai, hor behien jodau, alegindu da sartzen, da gerotan ere bai, mina ezin zen dau. Hor Zugaitzek, kinila nola joan den eta galdetu diogu partida horretik, eta esan digu, goizean ondo xamar ibili gara, dominatzen momentu askoan, 14. iritsi gara, eta hor gelditu gara, eta gero gorriak etorri dira, besteak etorri dira, eta 15 egin dute, baina bintzate finalean gaude. Baina finalerako, arratsaldeko finalerako, esperantza baseukan, eta esan zuen, momentu puntuan ondo nago, eta Iban ezagututa, uste dute, irabazteko aukera badauzkagula, eta erakusten ari dira, 10 eta 13 irabazten, eta hasieratik esan dugu, bikote gorria ere, bikote sendoa dela, eta hauei irabazik bazaiela, Bai. Ez dizela pentsau erreztekuko daunik, gorriak aleginduko die. Danera alegindu da horre paretara igota, baina bote handia egin dio. Bai, ondo rebotea dago, Etxeberrik ondo, oso ondo. Hore muti honek gauza asko itxen dago, pasatzen dana da, esan dutena,
igual larrei arrizgete mozu txartu urtelikera. Gaur arrizga dagoena, bota dagoenak, danak ondo urtetza, eta hori etxi da bentaja hori, Eguna dakasunean, sekulakoak egin duz. Hori etxi dintzut. Bueno, zeteko azkeneko sakea atera dute Urdinek, ondo moztu, baina bika ingaizkak erantzun. Hori, eramatea, eta horre saskia ere ze ondo jarri duen Zugaitzek, ez da, eramateko gaizkaren pilotaka da hori, Ibanek atzera, eta Daniel lekuzkan parrolatu du, agian. Bai, bueno, pausu aurrera indaue Danielek ikusteko, jogadan bat botatzen bada aurrera, bizkak kubritzeko, baina ikusi dut Daniel aurrera atorrela, eta kostau azatzera botatu, tanto. Eta gero botea ere paretera iritsi baino pixka lentxua eman dio, eta orduan ez da gehiagi irten, eta... Gaina efektu hartzen da, hori horrek ez da urteten. Normalien gaina ikusi duzu atzeko hormak daun izan zabaldu dan, kanpora. Beno, kontu, eta orain pilotariak freskagarriak hartzen ari diren bitartean, bastan pilotaleku honetan, horre irakurtzen dugu, 1975koa jarri diotela, nire datuen arabera, eta gainera Elizondoko web horrian jartzen duen arabera, bere 78koa, omen da, pilotaleku hau, eta beraz, 50 urte egin ditu aurten. Ahi ba. 50 urte egin ditu aurten pilotalekuak, eta... Bueno, makina bat histori hemen kontatutakoak izango dira seguranik, ez da? Seguramente bai. Hortxe, playlistean ikusten ari gara tanturik onenak, tantu on asko ikusi ditugu lehenengo set honetan, 15 eta 10 irabazi dute Urdinek, baina tantu on asko, bai Urdinek, batez ere esango genuke agian Ibanen partetik, ez da? Ibanek asmatu egin duelako, arriskatu duenean asmatu egin duelako, eta tartu oso politak egin dituelako. Baina gorriek ere ondo utzi diete partiduan, eta 10 eta 15 bai, baina egundoko nagusitasunik ez da egon. Ez da ikusten. Bueno, irabazi daue moduen, baina, esan duzun, arrisko da uste tanto batzuetan oso ondo indon gauzak, tanto politxek itxu, reboti mine indau, eta, gorri xepe ez da eukeraik, ez da, aurri hartzeko, tanto gitxeko ez da eukeraik, baina, on beste zet bat da. Hori da. Aurrerako gaztu da. Eta orain dator garrantzitsua, irabazten baldin badute gorriek, gerora Urdineri nolabaiteko urduritasuna sartu aldietelako gorputzean, ez da? Eta orain gorriek alduten guztia egin behar dute, ia 15 tantora iristen diren. Hasi, hala ere, horre komunikazio falta txiki bat edo ez dakite bilurre bizka besto, nik komunikazio falti baino ikusi da pelotsia jatorrela eta bizkate horretan bilurtu mida. Horre peloto sartu mida, atzelariziek horre peloto ez da, horre alegindu mida sartzen. Iban sakera berriz, eta saia zen, hartu duen moduan hartzea. Neiko indau, baina, claro, ikusten dana da pelota honekin Saki neiko 8 kuadro ingurun eixixi ataten dau, eta hortik rebotera moten da, Pilota oso askarra baita, ikusten ari garena, orain gaizkak ondo heldu dio, eta bikain tantoa gaizkak, bikain amaitu du, bien tartera botata, ez da, eta moztuta egin behar zuen eginda. Ikusi dizuz da, lehen ondo urtetza, baina oin arrezku hartu dut, hor sartzen bada aurrelari bestie, bai, zedakasun, hortik tantu eleketzule, normalin tantu itxin da. Horren barkamen askatu dio, bere atzelariari, esan ez, bai, arriskatu egin dut, eta agian pixkate seguruago jokatzera jo behar dugu. Bai. Hemen tantu guztiak garrantzitsuak direla aipatu dugu, baina batez ere, bigarren zeta delako irabazi behar dena, aurreneko irabazi edo bigarrena irabazi, diferentzia badago, bigarrenean irabazten baldin baduzu, aurrena irabazita, ja partida irabazi duzu. Baina bestela ere,
Morales gora egiten duzulako, ez da? Beti zaten, dena, biharren zeta iruazten dauna, aukera hundi segutzen dago iruazteko irugarrena, normalien biharna iruazten dauna, bizkate euforiko orten da, eta galdu dauna buru makur. Eta... Horregatik saiatu behar dute gorriek. Ara, ies egin dio saskitik, eta arraroa da hori. Horrelako esperientzia duen, gaizkak duen esperientzia deukan pelotari batengan, ez da? Eskune kuideu, baina, bueno, ja pentsetan egon zan igul, eskune balkor... Zer egin, ez da? Zer egin, askotan pelota erratzena galtzen duzu, buru beste pentsamento bat aroten alago. Sakea Ibanek egin duena eta Danelek atzeraino eta hor ez dute, ez dute alkarriz egin ondo eta biak leku berdinera jundira eta azkenean enbarazu bat abesteari, ez da? Zuaitz eskatzen onda, pelota hori eskatzen onda, baina besti sartuako. Eskatzen onda pelota hori, berak ondo daukela eta baina besti sartuako bitxartien da ez dau sartu. Bina orduan markagailuan, aurreneko setean ere, partida erdira arte edo, esango nuke nik parekatuzon haundia ikusi dugula, oraingoan ere badirudi, bide beretik joango dela, oraingo zointzate Bina, eta ies egin dio pelota horrek, ez dakit, tanto egitera saiatu den hasieratik, eta joan egin zaion pilota edo... Ez, nik uste dut ez dara ondo koloka horre bota hori. Eta eskure etorriako nahi, inderraz emota junda, eta ez da ondo sartu zestuan, da urne zabale hautza. 2 eta 3 beraz, urdinen alde. Ezin sartu horrengoan gaizka, gaina Danelek bikain eutxidio pilota horri. Ondo baita ere... Zugaitz, ez baizen erraza horre zabalean botea eman ezkero. Salera zikoalako pilota hori, hala ere hartu du, eta gero baina gorriak bikain. Ez daite pelota berdina zebilidin, baina, hon ikusten da nada, igual Danelek eskumiaz horrez peloti horraz minime hileikela. Eta kontu ukibi dauna, Zuaitz errebesak joten dauenien, hueko gaizkak eta Danele nibiztote hueko larre izten daula. Horre nibizto gaizka pizkat atzeatxua jombi daula. Eta horrezkatu. Hora, pilota hundia, pilota oso zaila hartu du horrengoan Danelek. Bote prontoan edo zelan nola zaten dio zuen. Bote pronto. Ondo Danel. Baina urdinak agindu nahian, Ibanek, orain utxe egindu Ibanek berak. Pilota indar handiarekin botatzen du atzera Ibanek, eta, momentu batzuetan badirudi, dominatzera pasako direla urdinak ez, bere indarrarekin eta baina gorriak ere ondo, tenplus. Hori da, zatzutena, kaizka duken beteran izit, Danel deuken segurtasune, hori erakutsitzen dago, lasai, guk gaur ritmora, gaur jokura jongoa, eta ia sepazten dan, on momentos, aurreti doize, ondo Danel. Ondo Danelek, pilota sai harrapatu horrengoen, ara Ibanek ere nolako pilota hartu duen hor, ondo, justu, indio eiskin, eta orain, hori, pentsatzen hasten zerenean, zer egin nahi duzun, azkenerako pilota utxegin. Hori pasau da. Ja pentsetan onda. Sartzen motamen zein, kostau hormabiko, barrure, atzera, ja jugade pentsetan zain esku neuki dau, eta ez da gogoratu lehenengo sartu imidala. Eta holako paseten di... Maiz pasatzen dira, Eta pilota hori eraman duena, gaizka benetan zaila zen, Honek urdinek... Bai aurrera izi eta behatzera izi, kriston abiadura motza pelotiai. Eta orduan hain bizkor etorten da pelota, ez da euretzako erratza sartzit koloketi du. Danelek eraman, zabalera zijoan pilota hori, ondo, jarri du gainera, eta tantoa, eta
Hiru tantoko abantaia hartu dute gorriek. Bai, izan zutena, pelota honaz Danelek eskumiaz da, bata beratzire, bestine zazpire, pixkate deko desberdineta botate ma dau, mineileik, Bakarri, uniko, usto gaiz da errebesakine, behi bezamarria joten da bata erdire juten da besti hori, eta horre, gaizka, presto amideu, rebotietako. Horrengoan utxe egin Danelek, zaten eginen, aurreneko sartu dutela irutantoko abantaia gorriek, ez lehenengo setean. Eta ez da bigarrenean ere ez dutelako horrelako aukerarik izan, eta, partida polita ikusten ari gara, eta maila politekoa gainera. Pilota aldatu, ez dakit, entzun egin dizuten Felix, edo zer gertatu den, urdinek entzun egin dizuten edo, eta pilota, tanto egin bezain pronto, pilota aldatzea erabaki dute, agian Danelek min gutxiago egiteko, saiakera horretan. Ikusten daue Danelek eta eskumia segitzen daue nire mine motetzela, ez da gizen nun kolokau, eta, igual pelota lentotxu hau atako ben, eta honba iakusiko du. Eman dio Danelek, baina badirudi. Lehenengo botea ikusita badirudi pixkat motelagoa badala, pelota. Pelota, ez daite, hori berotzen da nime, igual ez da izan motela, baina hon momentos, bakarri zamarra, otzala pelota eta berotu artean, ostasun hori aprobetxatu nahian edo horian, No. Pilota saia eraman du Ibanek. Oraingoz baina, horre Danel ikusten da nagusia ari dela atzeko kuadrotan, gustora ari dela. Ondo gaizkak. Zugaitz eta Danel. Danelek atzera, baina Zugaitzek ere erras hartu du oraingoan. Kantua luze dikoa. Peloti esematetan motela, Ara, txost. Txost egin du hortxe, Justo. Emate zuen behi joko bala, baina azkenean justo txoko horretan urte. Danelek ere, uste dute, horregatik utzi duela pasatzen, ikusi duelako, beko parte horretan eta errebotean eramango du gaizkak, baina hortxe, txost. Begiro da sartzeko, lagatzen dago. Eta tak, ikusi. Eta gero bere kinua, bero amorru kinu hori, esan ez, sartu beharra naukan orduan. Beno, 6-5. Horriak aurretik, baina sakea Urdin. Ibanek atera du. Eta horre, Felix, pilota, beroa eta askarra nahi duzunean, eta kontrariak, bai, egin du horri Ibanek. Kontrariak ateratzen dizunean pelota motelxeagoa eta hotza dagoena, eta horre hongo dira truko batzuk, pelotariek beraiek erabiliko dituztena pixkate eskuarekin ikutu eta, momentuan izaten danez, atatzen dago zestutik eta segidun azten da jogatzen da, hor pelota barriz eta motela atzatzen dagoen. Hor eskupilotan ikusten delako, batzuetan egiten dutela, beraiek pixkate, nola esango du, eskuartean ibili pilota, pixka, gozatu, eta ez dakit, ez apuntan eta aukerarik badagoen ere. Pasatzen dena da, normalien epaile botateako peloti, eta enbierestan da poltsiko sartu. Pelotak bidaue leko baten geldik. Zer, karo, igual epaile ez makurtzen ebiltzeko aldatzeko eta zaitzen dago. Sartzen da poltsikora, da hitzen dagoena da peloti berotu. Eta hori elitzak enbiar. Eta pelota berotu eskero, noski. Askoz askarro eta... Askotan esaten da, ikuskizunerako eta zenbat eta askarrago eta zenbat pilota eta baina pelotarientzako ere asko zailagoa da. Bai. Tantoa egitea ere asko zailagoa izango da. Bai, bizitzasun hori larra izebez da ona, da gitxi izebez. Tamaino baten ondo torten da, Eta igual askotan pelota bate erdi usaute dauna, igual larri berotute barik, askoz be politxo bizaten, igual, aparte toke hori peloti ikutzen dagoena entzun itzen da. En cambio, asko ibiltzen bada peloti eta
Berot, Ara, tanto. Bai. Nahi gabe egindako tantoa. Bai. Da, emoten zuen eskerro hormeakutu da honi, pentsau, kanpora doila, baina... Bai, eta nik uste gorriek ere beraiek pentsatu dutela, hori kanpora jungo da, eta tanto egin duenean, Zugaitzak berak ere Danele begiratu dio, eta esan dio, bueno, sortea, baina, tanto. Bai. Tanto eta 6garrena. Bai. 8 eta 6 eta... Beno, ara ies egin dio, horre saltotxoa eman du, eramateko. Bai, horre saltu ez da izten ona. Pentsau da igual jaikixea askoa gorago jungo da pelota hori, eta hainka geldizien eskun egikoan. Saltutxu indau, eta hori ez da izten kontrola galtzez, hori saltu aldala ez da inbier. Kendu nahi izan dio Gaizkak pilota ez du lortu, baina ondo Danelek, eta ara, gainetik pasadu, pilota. Bai, suertezko tantua. Horre komunikazio falta izan da pizkate. Zugaitze ez da izatza sartzeko, edo eskatu itza, bat hau bestie. Ze bestik ikusten zuz, alegitu, zestuak kendu dau, zaten laintxe, bueno, zauri da hori. Nik uste Zugaitzek bera pasatzen zuela, Iban sartuko zela, eta bera pasatzen utzi duenean, orduan gainetik pasadu, ez? Beno, 9 eta 7, 15garrenetik, 6 tantora, partidu erditan edo, esango dugu, ez, gaudela dagoeneko, eta horrengoz gorri, baina bikain, Ibanek, txalo, zaparra da. Ondo, Bai, gaurkoan meintzat, akatxe pare bat egin ditu, baina tanto amaitzerako orduan oso fin dabile, Iban, Bai, Iban da gero, ze velozia de mototzan pelotiei, horre, ez da erretza, aiegeti pelota horre. Gero katxito zera Gaizkabe gatu da, justo pentsetan igul, inoz erdire botaten da, eta gatu da, porzia gazoia erdire botaten badau, baina, keba. Ondo harrapatu du horrengoan Danelek. Saltoaren beharrik ez du izan eta errazago harrapatu du. Baina urdinak oraingoan pixkat gehiago gozatu nahian ero ari direla eta gorriak hor ikusten ari diranez eta markagailuan irabazten ari dominatzeko zailtasun pixka gehiagorekin, ezta? Bai, bueno, euren pelotakin urdinepe hobetutxua da bize, bestia zaztibiriain ondo, baina, bueno, beratzine. Hamendik aurra, tanto danak balixoko izango di. Aurreku buei, baina hamendik aurra ja, amagostea, gero amarretik aurrera, ez da? Amarretik aurrera dagoeneko, iaia doble balio dutela tantoek, ez da? Bai. Ondo sartu da Iban, eta horrengoan utxe egin du. Hori da. Egiten saiatu da, lehengoa, baina horrengoan ez du asmatu. Bai, dana, nipizkote arrisku hartzen dagoela pixka getxua. Horre dauken kapazidari dominatzeko eta moteko pelotia, lehenengo nik ingo nuke... Pixka atzera jun botatzen. Eta aurreratxu hartzen dagoeni, horre bost, lau kuadro hartzen dagoeni, horren errematau. Baina horre zazpitxik eta hor barruen hartzen dozunin, bai, ingo duzu, botako zu bat ondo, baina normalien beste amarretik 6, zazpi, akatsa izan bai, ez? Da, 2, 3 ondo, bai, ondo, txaluk eta baina, efektibidad ikusi bida. Horrek balio baitu? Horrek balio baitu, azkenean, tanto egitea balio baitu, ez tanto da gutxe egiteak, ez da? Hori da. Hortxe ikusten genuen, Gaizka, xisterarekin, berarekin jolasean, pilotarekin jolasean. Eta harritu nagoena da, ez duela pilotarik aldatu. Ez, bueno, Gaizkak aurrako peloti, bueno, bizitxua guena esan hau, araz da dabize. Eta... Urdinen pilotarekin ari dira, eta... pelota berri ez. Horrek harritu dit pixkat. Ez duela aldatu nahi izan, behintzat. Bueno, pelota ez, neko bizia da urena, ja, bueno, tanto batzu badoie, gero egueldixe, onako humedadi ez da beruaz, peloti harina berotzen da. Gaizka garrapatu hor, baina Zugaitzek defentsa lanean bikain.
Osta beratzitik harrapatu du. Eta pilota Ondo. saia oso ondo Gaizka. Ondo. Errebotera eraman du. Ia Daniel. Bai. Saia. Eraman. Ez. Aurrenekoan akatxe egin duenean, gutxe egin duenean, ez nuen uste, hartuko zuenik erriz pilota, eta lortu du, eta ia tanto egin du, Bai, ez da erretza gaina pelota hori, horrek rebotia. Eskumuturrarekin egin du, egundoko lana egin du horrek. Bai, eta honek oso ondo rebotia dau, pixkat, urritxua dagoeni peloti erratzago izaten da sartze, baina jaikixe urran itxen dagoeni, ez duzu kontroletan horre beratxua, goratxua, eta horre pelota pasa, luze. Bueno, tantoa erregalatu, eta tantoa amarretik aurrera horrelako akatsak garesti ordaintzen direla, normalean, Bueno, 11 gorriak aurretik, eta hortxe, esperantza bizi-bizirik, ez da? Bai, bueno, niko nibelote, parejak uste dute partida osete oso ona joatzen dauzela, bakotxea beran aukerak aprobetxetan, eta Sosketaz egiten direla pareja, baina badirudi batzuetan patuak edo ez dakin horrek nahi izaten duela, ez? Partida polita erakutsi nahi dugu, eta beraz sosketa horretan ere, bikote hona irtetzen den, ez da? Bueno, bikote, azkenean nibeleuta. Bikote hona, baina nibelote urten izela, ez da, ez dutzine, hor bat bestia diferentzia bada, ez da, gauzi partidak nibelote urten izela. Lehena, tenentziako beti, Dani honbe, ez da, eskuta Dani eitzen dago, alegintzen dago, pareja nivelota, niko nivelota epintxia. Gorriak 12 eta 10 ari dira irabazten, lehena esaten duen, esperantza txiki bat, esperantzara kondenatua badago kantu bat, gari abeslariak, ara nola eraman duen, Zugaitzek, esaten genuen, gari abeslariak kantatzen duena esperantzara kondenatua, eta, bizitza denetan ibiltzen gara gu, esperantzara kondenatuta, ez da? Baina gorriek esperantza hori, bixi mantentzen dutela, 12 eta 11 ari dira irabazten. 11 o 12? 12 na usten dut zela, ez da? 12 eta 11 okerespanao. 12 eta 11 da bai. Horantxe, barne lineatik esan digute, horre, uste dute, markagailuarekin arazo txiki bat egon dela, eta... 13 eta 11. Eta orain 13 eta 11, bai, tantoa orain gorri egin dutelako. Han behian dago epinitxe, eskusi epinitxe. Gora behire ona, eta uste nuen, 17 epinitxe honi, 12 goiko markagailu hori ez dakite guztiz ondo daukaten, hemen Elizondon, eta bada espadan, hori ikusita esan dute, bada espadan eskuskoa jarriko dugu, baita 13 eta 11, eta 15etik, ze pilota eraman duen orain ere. Zugaitzek, hala ere, Daniel, eta eraman du! Ni pentsatzen nuen, hartzeko kapaz ere izan dela. Bai, sartu indau, binazien zenda bota, zarean kontra junta. Zarean kontra jo, eta gainera pertsona gaurretik eraman ere bai. Hortxe, bai, saskien sartu du, eta gero, hortxe, irrizte egin du pixkat ez, eta kontrola galdu. Bai, eta berak edun dauen veloziadekin ez da erretza horre gatzia. Horre, Danelek zabalera... Ondo, oso ondo botadu, Artista. Pasatzen usteko, eskatu Gaizkak. Ez. Eta akatsa egin du. Utxe egin du Gaizkak. Bai, ondo bilia rebote eta, baina horre neixen dau plus bat, velozia emona inderra emon, eta eskerro makututza eta kanpora. Horre... Ba, ikusten da hor soltau bitza. Plus bat ketxua indarra mota junta rebote hori. Lehenbailean amaitzeko nahiarekin edo ez dakit. Bueno. Amagosgarren tanto hori gertu ikusten dutela eta ez. Bai. Horre, esan behar dugu. Eta ipatu dugu, ez da.
Kiniela ere 15 tantutara jokatu dela, eta orain urdinez ari direnak 14 tantotan. Zabaldu. Ara, zebi paret bikain egin duen oraingoan Ibanek. Eta... 14 eta 13, bai, eta esaten ari ginen hori ez, 14 tantoan, denbora askoan egon direla, orain urdinez ari direnak, eta gerora etorri dela beste bikoteak, eta tantoak egin, eta 15era behiak direla, eta Kinielan bigarren amaitu dute, ez, irabazle, naiz eta 14 tantoan, denbora askoan egon, ez, horrek... Bueno, nik uste gaizkak hori ere pixkat buruan eduki duela, eta lehenbailen amaitu nahi izan duela lehengo tanto horretan, ez? Behar baitute. 15garrena lehenbailen egin, desenpatera eramateko, ezta? Partida. Bai. Zugaitzek osta eraman. Orain gaizkak, ara! Ez izan da bota, sartu egin dago. Sartu egin du, baina ezin izan du gero bota, eta bentsat, 15garren tantoa gorri, eta banakako berdinketarekin, orain ikuslei, adirazi beharko diogu, orain 3. set bat jokatuko da, baina post tanto horretara bakarrik. Guztira, 35 tantoko lehengo modua mantentze horretara, ez? Orain 3. set hori, post tanto bakarrik jokatuko da, oso motza da. Eta beraz, hasieratik oso prest egon behar dite pilotariek, ez da? Bai, hori da. Ja, mendik, lehen esaten ungarine, 10 aurra, bi tanto balizio dagoela, bostera, bardina. Hone, tanto bakotxa, beran balizio duke. Bostera izeneran, hain laburra izeneran, ez da ekibukaziorik. Hortxe, ikusten du playlistean, bigarren set honetako tantorik politenak, ara, ikusi nola, airean nola eraman duen orain hortxe Zugaitzek, bueno, teknikako gauza politak ere ikusi ditu, ez bakarrik tantu politak amaiera politak, baitzik eta teknikoki ere pilotarien partetik gauza oso politak ikusi ditugula, ez da? Bai, bueno, esaten honga zena, honen esperientzia dugu, eta, bueno, tanto oso politxe ikusitxu, eta batez be, etxe berrik, ez da, aurrien kostagoaz oso onak egin dutxule, eta, bueno, honek ikusiko dugu, hortaz zela jarretzen da, hirugarren hau, onbi da, ondo jokatzi eta suerte pizkapu, beti suerte pizka bida. Bostera beti bida pizka. Orain, banakako berdinketarekin nola dauden, berriz ere epaileek, txapa bota behar izan dute, ezta? Ikusteko norkata zezuen lehenengo sakea, ezta? Lehenengoa eta daue usten dut urdinek, eta gero bigarrena gorritxek eta daue, eta hirugarrena, Beno, horre, kantxan izardiarekin eta labankorre dagoela. Bai, da dagoen humedarekin, normala da izerri zebe ikuitxia, eta, bueno, ja amaiera da setena be, eta, bueno, ja jentia be izerri zutengo da. Elizondoko jaietan esan du gaudela, Santillo jaiak edo gobe esan da, Doneiako jaietan barrena sartuta, hemen frontoiaren algoan ikusi ditugu barraka eta piloa, eta sekulako giroa izan dute asteburuan hemen Elizondon, baita aurreko asteburuan ere, jaietan normalki, jaien bueltan, asteburu bat lehenago edo beranduago, bastandarren biltzarra egiten baita bertan, eta egundoko jaia egiten dutelako, bertan bastanen dauden herri guztien bilkura egiten dutelako Elizondon, Elizondo baita bastaneko herririk handiena, bere 3500 biztanle horiekin, eta egia esan, jende asko etortzen da kanpotik ere, festa oso polita egiten dutelako. Eta hori aurreko asteburuan bizi izan genduen, asteburu honetan berezko herriko jaiak eta herriko jaien barruan xisterako jai hau, bizitzen ari garena eta gainera sekulako partidarekin. Bai, oso ona, lehenengoa beniko ona izan da eta hau ikusten da, zantutena, oso nivelauta doz pareja biziek, eta bata iruazi da bestia eta hon ikusiko dugu hirugarrena zeinek iruazten dauen. Bat eta utz oraingoz gorriek, edo gorriak, hobeto esan da, gorriak aurretik.
eta orain arnaz hartzen, lasai, burua hotz mantendu behar delako, ez da? Eta tantotik tantora, Hori da. Bost tantora da, eta oin ez da ekibokaziorik, tanto bakotxa asko balitzu dugu. Rebotea egiteko eskatu dio Danelek Gaizkari, Gaizkak ere ondo ikusi du hori, eta orain Danelek bikain hartu du, horre erdia, baina zaila zen pilota hori, altuera horretan hartzea. Gorriak, bueno, zuk esaten zen duna, moralean pixkat ere goraka puntu bat egingo zuten zeta irabazita, eta ikusten da, bueno, nagusi izan nahi dutela, ez da? Bai. Zugaitzek orain ere pilota saia eraman du ba, Ondo. Ze pelota sartu, saia eraman da ondo epini, Bai. Nekuin dago Gaizka sartzie. Bai. Ara, oraingoan, ies egin dio Saskitik Zugaitzi pilota horrek. Azer, bere buruarekin Zugaitz. Bai, eskun, nuki dau. Pilota asko saiagoak eraman ditu, Asko. Eta den pasatzen, askotan erretzena galtzen duzu, itzen duzu kriston tantu, kriston pelota sartzen duzu, eta gero erretzena utz. Da pena hori moten dago, ja pelota txarra datorrena eta utzitxe ma duzu, ez da ondo etorri eta utz. Baina eskun etortzatzune utzitzen duzu nahi, amorru moten dago. Bi eta utz Gorriak aurretik, horatu hirugarren zeta hau. Post tantora bakarri dela, eta beraz, abantaia oso polit hartu dute Gorriek, baina noski, bosgarren tantora iritsi arte, hemen ekin ibili behar dela, Urdinek, ez dutela koneko, nola eraman duen oraingoan Ibanek, moztu bai, baina ezin min egin, eta tanto Ibanek azkenean. Bai. Moztu egin du bai, hor Gaizkak, baina ez du asmatu. Goitxik moztu dau, bizkat albora batik moztu bida, eta hori pelotio sartu dau, eta justo gaina ondo, txula, perfecto sartu dau, Txebari. Bai, horre Daneleke, nik uste ikusi duen saltura eta zetorren, Danelek esan du ezin dute zer egin. Ezin dute zer egin. Hirugarren set honetako, lehen tantoa Urdinentzat, hobeto esan da. Bai, estrenet ez dena da, pelota berdina zibitzi Urdinepen. Bueno, sakiaz. Bai, sakean horri Ibanek min egin dezakelako, ez? Eta hori bilatzen ari dira, ez? Ondo hartu du orain Danelek. Ara! Bai, ez daki Ibanek. Juezak ikutu egin duela, Ibanek ikutu egin duela dio, Ibanek ezetz. Baina, a ber, horre, ez da izten erratza, ez epaiantzako, norbera jakitzen dauzta, baina justo momentu horretan zestu epini dagoenean, igual... Hor ikusteri daukagun, orain errepikapenean ere, ezin ikusi. Igual horma ikutu dau, zestuekin, zaparra da entzun dau, da petzoa peloti ikutu dau. Epaiantzako... Azkeneko errepikapenean bazidu dien justuan badin bada ere ikutu egin duela. Emoten dau, baina hori azkenien Horrengoan ez batek ez besteak lehenengoan ezin eta gero Gaizkak asko egin du, hori pilota hori eramaten. Honek iparraldeko da Gaizkaz alegin dana sartzen kutu indagoela eskatzen ondia. Oraingoan bai ikutu duela, oraingoan argiago nabaritu da, eta laugarren tantoa Gorri, eta, garaipenetik gertu, oso gertu. Laute bat. Bai, beraiek... Azkenengo tantu garantzitsuena, dana di, baina azkenengo koainin bida. Ze horre baize pasatzen da, ez da, gero itxema da Urdine, gero nervioso, horre... Amaitxu nida, tantu da. Amaitzen, saiatuko dira nola ez Gorriak, oraingo zintzat sakerako txaloak, beti azken sakean egiten den modura. Tanto Urdin, horre, ez dakit,
gaizki kolokatuta edo harrapatu duen edo? Ondo da kolokote, ez da sartu ez da, baina ondo kolokote eskatu itza, onda, horra kolokote da, baina ez da sartu. Parin ez da, ipinez ez du. Batzutan ere hori pasatzen dala, ez da? Bai. Beti asmatzea, ez da erresa? Gaina be, zea pelota honek, ekartzen dauen beloz. Hala, behitu, abosgarrena eta... Oso ondo. Azken tantu agorrientzat, pilota saia jarri du hor esker horman, harrapatzeko oso saia Danele Mandiolak eta... Danelek pelota horraz ikusi duzu, tanto pilo bat egin dago eskumiaz, da gero pelota, pelota arizi da, pelota asko sartzen dago, da gero eskumiaz bizitzen dani, mine, ikusi duzu, ipini dago hor zerien, da esker horman ziren. Eta ezin zugaitzek eraman, eta beraz... Ikutu biztu hain. Ez. Ondo. Beno, eta orain elkarrizketa egiten dugun bitartean, eskertuko nizuke hitz batzuk botako bazen ituzuk, Xistera bigarren kampusaren inguruan. Bigarren kampusa egitekoa omen da, iraia bukaera horretan, lehenengo kampusak sekulako arrakasta izan zuelako, gaztetxoekin eta umeekin eta horrela, eta itxuraz kampusa egitekoa omen da, eta hori ere azten jarraitzeko balio duelako, ezta? Xistera proiektu honentzat ere azten jarraitzeko modu bat ere badelako, ezta? Bai, pasan urtien kristona izan, umik eta oso posik ibilizien kampusa horretan, eta, aurten barrido ingo dago ez da, eta, ume pillo bat da horre apuntaute, eta nik usten do, lan bikaina itxen daula Xistera, hasi umemuetatik kampusekin, eta gero, txapelketa honekin, nik usten do, zesta puntan alde daula, eta horreta jarraitzen bada, nik uste dut oso urrina ailegeuko gareie eta gentiak eta umiak eta pelotariziek posik ibiliko dilera. Felixek esaten zuen bezala, kampusa proiektua hasteko oso garrantzitsua dela, eta hasten jarraitu nahi duena, Danel Mandiola izango da. Aurreko txapelketan, markinan ikusi genuen gazte mailan jokatzen eta irabazten, oraingoan nagusi mailan jokatu eta irabazi baita ere, zorionak. Eskerrik asko. Partida oso polita izan da, oso parekatua izan da, eta hor gainera, atzelari kontrarioa ere egundokoa zen dukan, ez da? Bai, eurek oso ondo hasi dilela, zetin bastante erretzira bazizkue, baina gero geure joko itxen da eurek demostro da ondo jokatzen dakixela, baina irabazti lortu batzen. Hor, zuen artean ezagutzeak ere oso garrantzia handia dauka, ezta? Eta ez dakit hor hitz egin duzuen edo ez, pilota zemat eta azkarragoa izan Danelek atzean mina handia egin diezaiokela, beti ere Ibanen sakeari aurre egiten bazen nioten, ez? Bai, Ibanek saki atzerutza eta izen dau da, Danele ian orman ipintzen izetze, baina peloti berotu eran, esatzete Danelia berape ikusi hau, ez dagoetzete zanbiarek honei, hau pelotarixea, ezazte berape, peloti bizitzen bada, eskumia saberria mingeixe itxetzetan, da, holan izen da, mairan peloti ikusi, sakarreztuk eta anak eskumia sartzen hasia, eta emoten hasiako, da, ondo ipintzen izetze, esker orman da, ondo. Felixek askotan esaten digu oso garrantzitsua dela bigarren seteko horretan, adi ibiltzea, bigarren setea irabazten duenak normalean Morales gainezka joaten delako hirugarren set horretara, ez? Eta zuenean ere antzerako zerbait gertatu da? Gu hasieran euren joko itxen egon dit, eta ikusi kostabengo akule partidu aurra ateti, baina bigarrena irabazti lortu gunin, gupe konfixantzi lortu eta alkarraz berba itxen eta batzena lortu bentaji lortzi lau eta bat ipinea irabazten, da irabazti lortu.
Gaizka, Markinako finalean ezin duen ikusi, gaurkoan hemen egon zara, eta tantu pila lortu dituzu, ez dakit, etorkizunerako ere, zuretzako ere garrantzitsua, ez? Ba, ondo tortzen da, kinielan 15 eromen irabazi beste 3 izeten diez geixa, beste 5 geixa, 20 punto geixa ja, zailkapenerako ondo tortzen da, eta bai, posik, Markinen 3. egin du, baina ez guen nene punto asko, 7 punto duztot egin dule, eta bai, ondo tortzen da, bai, 20 punto geixa. Eta oporretara begira ere, irabazita beti pozarren, ez? Hori, gustora, oporreta jun, da gustora aurren goine, iraiera arte, Kabaniaz dator goine hori, ez dakit Kabaniaz anik ezingo jun, baina beste batzuk jungo die, eta arekan ingo da puntuketa, gero ikusiko, iraien mutriku partien, mutriku eta honek datozenien, ikusiko berria. Araxe, jumbikoa, kutsilluaz. Hemen esaten dute, Labanarekin joan behar direla, partida irabaztera, eta Labanarekin irabazten baitira askotan partidak, eta, sorionak eman bikoteari, eta segi, opari bila, eta, partida polita ikusi dugula Felix, gorriak, oso posik, horrik gaizka batez ere, Markinan hor zapore gazigozoarekin geditu zelako, 3. egin zutelako kinielan eta finalean ezin izan zutelako sartu, eta gustora ikusi ditu bi bizkaitarrak, ezta? Bai, uste notez partido beribile joatu daula, hasieran besti gurdinek oso ondo ebili dit, batez be aurrelarixe, tantuk asmetan, kostauek tantu ondo itxen, eta, gero biharren setian, gogortu di, eurepe gorri xepe moldatu di, Gaizka eta Danel euren jokure, etorri di, eta esan dauna, bihar nahi irazten dauna, eraukeri duke 3. nahi irazteko, eta hori paso da. Batzuetan, bestei laguntzeko, ez da gauza handirik egin behar. Oso gutxikin asko eman dezakegu. Egin zaitez Xisteraren lagun, email bat ematearekin nahikoa izango da. Guretzat, zure laguntzak ez dauka preziorik. Informazio gehiagorako www.xistera.eus. Ez dauka preziorik eta gainera, laguntza handia egin daiteke, bertan, emailtxo bat idatzi bakarrik, eta Xisteraren kide edo Xisteraren lagun egite zarela esan, eta horrekin gainera, bentajak lortzen dituzu, ez daukazu ezer ordaindu beharrik, eta, sari politak jasotzeko aukera badaukazula, ez da? Hori da, zenbata jente gisa lortzen dugu, askoz hobetu abiliko da Xistera. Eta zenbat eta Xistera hobeto ibili, zesta puntarentzako asko zero hobeto, ez da? Eta gaztiepe hobeto ibiliko dira. Hementxe ikusten ditugu, dagoeneko sari banaketan, hor gazte mailan, bigarren gelditu diren Kepa Gandiaga eta Patriz Etxeberri jaso dute beren oparitxoa, orain, gazte mailan, irabazi irten direnak, Iker Ibarluzea eta Gorka Sorozabal. Gorka Sorozabalek, frantsesez, esaten zigun, bere aurkariak, arazo bat izan duela Saskiarekin, eta hori aprobetsatzen jakin izan dutela, eta, hori ere jakin egin behar dela jokatzen denean, ezta? Hori aprobetxau bide gauza danak, kantxa barruan, pelotak, kontrarixu, zestua, aldan dana, irabazteko, ezta? Legez irabazteko. Eta, arazu duki dau zestukin, esan dututena barruna apurtuako normala bino gehitxua, eta ja ezin da kontrolau, zestu horrekin, hori zazte, gero berarekin hona izoramen, eta ezin da hola kontrolau, zestu apurtuako ni barruti bat ezin da hola kontrolau. Eta, normali esan dutzat, beste zestu bat aparte karri bidala, baina eurek klub horretan ez dutzela, ez daukela, zesto batekin apurtu arte, zesto horrekin jogatu bidagoela. Garesti dela eta... Baina, hori ez dauke, nik uste dut, betzet,
den esaten ongarin ez da, bizkate erretiraute dukuzun aurreko zestua, beti karri bidea postu, gaurko moduen apurtzen danien, atate duzu, ez duzuiko hain ondo igur, baina bentzen partidu aurra jarretzeko. Eta hemen, Izardi Patxitan egonda ere, gustora daude, nagusietan, garaile izan dituen bizkaitarrak, ez da, gaur iparraldekoen kontra, bizkaitarrak garaile, Elizondoko txapelketa honetan, eta, ondo iruditzen baldin bazaizue, familia argazkiarekin, atako duten familia argazkiarekin gu ere agurtuko gara, Feliz. Datorren astean berriz elkartuko gara, datorren astean, Kabanillasen egongo gara, Kabanillaseko jaietan, eta bertan larunbatean jokatuko dituzte kanporaketak, igandean izango da finala, eta, ikusleak ere, nahi baldin badute, eta gustu sartuko ditugu behintzat, eta gustura baldin badaude, gu jarraitzeko aukera izango dute, bai web horrian, bai YouTubeko kanalean, eta nola ez, sare sozialetan ere bai. Beraz, eskerrik asko, Feliz, datorren aste arte. Eta, zuei urrengo arte esanez agurtuko gara. Mila esker guztiei. Bueno, agur.